Berria zale, korriklika saioa dau, berria telebistan, korrikaren bueltan egunotan egingo dugun saio berezia, gaur, lehenengo eguna, Garesko zubian gaituzue, Garestik, abiatu baita, 21. Korrika hau. 2560 kilometro ditugu aurretik, beste 11 egun ditugu oraindik egiteko, Garesen jendea izan dugu goizean goizetik, giro ona, kale animazioko ekintza ugari, eskola umeak ere ikusi ditugu, euskeraren aldeko lasterketa beren herrian hasi behartutela eta pozik, Garestik abiatuta Lizarra aldera egin du korrikak, eta gu ere haren atzetik goaz, egunez egun hemen izango gaituzue. Ez gu bakarrik, Txakur Gorriako lagunak ere gurekin ditugu, korrikak urteotan guztietan izandako mugarriak bildu dituzte, eta onats lehen atala. 2019 korrika. Excuse me. Ai, dena klik batekin lortuko balitz. Klik eta Euskal Herri euskaldun bat. Klik eta gure hizkuntza eskubideak bermatuta. Klik eta euskaldunak bitan zatituko ez dituzten bideoklipetarako ideiak. Klik, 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 klik. Botoi magiko hori gastatu egingo genuke hemen, Inurrien herrian. Tipitapa tatuatu genuen epeluzteko ameslariontzat utopia bat delako klika. Badakigu ez dagoela botoi magikorik. Bestela ez ginateke 21. Ez hemen egongo. Zenbaki borobilak hausten. Munduari bira emateko adina kilometro eginda dagoeneko, eta hala ere aurrera. 21 aldiz klik. 21 aldiz klak. Tik, tak. Kili, kili. Zirt, zart. Taup, taup. Riki, raka. Mar, mar. Kar, kar. Tipi, tapa. 21 aldiz gu, onomatopeiak berrasmatzen, eta geldirik egoteko inongo asmorik gabe. Praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lantalan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Gares izan da, korrikaren abia puntu, eta Garesen gaur egun aprobetsatu dugu, herriko egoera soziolinguistikoa zertan den, gertutik gertu ezagutzen duten bi lagunekin egoteko. Alde batetik, Koldo Kolomorekin izan gara, Garesko Euskara Teknikariarekin, eta bestetik, Miren Ostizekin, Garesko Ikastetxeko Irakaslearekin. Gaur gainera, erretiro eguna izan du, beraz, zorionak hemendik ere Miren, zorionak bai erretiroagatik eta urteotan Garesen egindako lanagatik. Hementxe, biek kontatu digutena. 19. Mende bukaeran, 20. Mende hasieran, etena gertatu zen, Euskaren transmisio etena, eta jakin badakigu azken euskaldunak gerra zibila, baina lehen hil zirela. Hain zuzen ere, Artazun, Utergan eta Obanosen. Orduan, bueno, de eredua hemen hasi zen, 1987, Euskararen legea indarrean sartu zenean, eta ordutik ona, bueno, pues hainbat belaunaldi pasa dira, gaur egungo alkatea adibidez, bada belaunaldi horretako bat, bai? Bertan euskaldundu dena. Horretaz gain ere AEKak betidanik izan du presentzia hemen, batzutan tartekatua, beste batzutan jarraian, azken 20 urteetan nik esango nuke beti jarraian izan dela, eta haiek ere egin dute lan oparoa. Nik neuk ere ikasi nuen euskaltegian eta euskaldundu nintzen AEKari esker. Claro, herri txiki bat da eta nolabait ere sareak edo urriak dira nolabait ere esategatik, bai. Ta ez da erresa euskera saritzea, batzuk ja nolabait ere egin dugu jauzi hori eta beste euskaldun batzuekin topatzen garen bakoitzean euskera hitz egiten dugu. Sorionez, bueno, euskaraldiko halako esperimentu sozialak, bai. Egin zen aurten, bai, eta bueno, bederen lehenengo aurrera pausoak ematea espero dut, bai, ahi esker, eta lehenengo aurrera pausoak dira bederen esatea, bueno, posiblea dela euskaraz hitz egitea eta besteak gaztelaniaz eta ere posiblea dela kuadrilla batean euskaraz aritzea, naiz eta erdaldunak izan tartean, bai. Horra aurre iritzi potente bat dago eta claro, hemen herri txiki batean, bueno, pues kuadrillak itxia dira.
eta claro, kuadrian beti badaude erdaldunak, orduan claro, hori izan da aitzaki edo oztopo euskaldunentzat euskaraz aritzeko. Orduan, bueno, pues estrategia horti doa, bai, buru barruan dagoena bizkat desantolatu eta berrantolatu beste diskurtso batekin, eta gero, bueno, pues adibidez administraziotik egiten dugun lana eta euskaltegiak ere bere aldetik ere egiten duen lana izuzen ere bada, pues sortzea esparruak euskaldunak elkartzeko eta esparru horietan euskaraz egitzeko. Momentuz hori da daukagun hemen estrategia bakarra. Bueno, nik esango nuke hemen Garesen orokorrean, bueno, aldeko jarrera dagoela eta aldekotasuna ez dagoenean bederen politikoki zuzenak dira dauden jarrerak, Orduan, alde batetik hori dator, ba, deno dakigulako, bai, garai batean hemen euskeraz hitz egiten zela. Hemen nire atzean dagoen zubian, ba, zegoen ama Virginia bat, eta hor badago Txoriaren kondaira, bai Txori, la leyenda del Txori erderaz esaten den bezala, denok ezagutzen dugu. Orduan, toponimia bai euskal hitzak erderazko hizketan agertzen direnetakoak, bai Txoriaren kondaira, bai guztiak, esaten digu nolabait ere gure ondasunaren parte bat dela. Orduan alde horretatik, eta zonalde mistoan egonda beti hasiratik, nik uste dute, eta Euskara Zerbitzua duela 27 urte sortu zen, euskaltegiaren tartean, orokorrean nik uste dute hori nahiko landuta dagoela. Eta inguruko beste herri batzuekin, naiz eta gertu egon, konparatuz gero, bai ikusten dela aldekotasuna gehiago, bai handiago dagoela hemen. Ba, komunikazioa landuz eta animatuz eta, bueno, okurritzen zaizkigun gauza guztiak egiten, ba, euskaraz hitz egin dezaten, zen, nahiko zaila da. Batez ere, bueno, klasean egiten dute, baina gero patioan eta horrela, ba, pues erderan aritzen dira. Eta ez bakarrik A eredukoak ere daudelako eta G eredukoak eskolan, nik uste dut ikastoletan ere hori gertatzen dela, ez? Lan handia egin behar dugu bai, batez ere motivazioan eta hori. Ohore bat da, ez, herrian olako festa eta hain importantea antolatzea eta bueno, pues denak gaude oso unkituta eta hor jotake, ez. Nik egia esan ez dut bizitzan asko egiten Garesen, ez, baina gero eta gehiago entzuten da, bai. Batez ere udan, ba hori jendea etortzen da ere oporretara eta horrela, baina bai, eta aurren artean bai. Gero ikasle, osea, jende heldu asko ikasten ari da ere hemen Aekan eta bai, entzuten da, ez? Entzuten da. Eta aurrera pauso batzuk? Bai, eman dira urte hauetan pausuak aurrera, bai. Eta matrikula ere poliki-poliki igotzen doa, bai. Dereduan, bai. Nafarroako Erriberatik abiatuko da korrika. Gauerdian Lodosara helduko da eta handik hegoalderuntz joko du. Goizeko 8:30 aldera helduko da Tuterara. Arratsaldean Nafarroa erdialdean izango da. Erriberri eta Kafaian adibidez. Ekialdera joko du handik. Gauean Zangozan izango da. Ranep hasi berrian eta euskararen aldeko militante porrokatua. Medikuak kirola egin behar duela esan dioenez, aitzakia guztiak alde batera utzi eta kolesterolaren buelta eginez korrikarako prestatzeko erronka hartu du. Haren nibela, beroketak egiteko, tutorial bat ikusi berri du YouTuben. Loitzune, Ramoniren bizilaguna eta profesioz runnerra. Euskararen alde dago, hau bizi izan zen, baina berak osasunaren alde militatzen du, Health Life da bere leloa. Andana eta rautz batidua edan ondoren, goizeko korrika zaioa egitera doa. Korrikan, alik eta herri gehienetara joan nahi du, korrika. Euskararen alde dio, baina Decathlonek patrozinatzen duela ematen du, Haren nibela ikusi bere outfita. Hola!
Ramone! Zemoduz, antzune! Loitzune. Bai, baikatu bai loitzune. Ze, eh? Ze, korrek eitea. Bueno, la vuelta ematea. La vuelta. Bai, baina harina, bizi, bai, kirola. Zubeti bizi. Behar eta medikuak esan dituta. Bai. Ta zu, aparatoi bat prestatzen. Ez, korrekako prestatzen ari naiz. Korreka, zetipita bat korreka? Bai. Bueno, neska, oi, zukerra xingozu ba. Ez, baina ni korreka osua ingoet, 11 egunak. Aprilaren 4an garezetik anateako naiz, geho Nafarroa hegoaldea zeharkatuko dut, hola, txipitxapa, esprin batzuk ginez, geho aprilaren 9an Iruñetik pasako naiz, geho naiz aprilaren 11an inguan araba ingutik anara ingutik zeharkatuko dut, geho aprilaren 12an bilgotik anara gara zanau, aprilaren 12an donostik anara gara zanau, aprilaren 12an aprilaren 14an, hola, 13-14 inguruen, Gasteizen bukatu dut, arratsaldeko 5erdietan. Eta, ez barkatu, 12 erdietan. Eta, bai, oso erdietan. Eta, hola, 10.500 kaloria errekoitut euskararen alde. Bueno, euskararen alde, bai, euskarak merezitu, baina, entzun da bakarrila nekatu nahi zure arrasartzeko da. Inhalazio eta exhalazioa kontrolatzen dago gakoa. Nerekin. Hola, tak. Ja. Bueno, baina, amaika egun esat, baina, oza, amaika egun, ez dira jarraia, oza, ahit jandalo. Oi, gutxinekoa da. Gorre, garrantzitsuna euskararen alde korreka egitea. Ja, bai, bai. Korreka. Ondo zaude, bueno, tira, ojo, bai, nire, eta zuko lehin behitxu, zuko amaika egun, ni herrian, bakizu, ingo nuke, guztora ingo nuke, baina, errin, hola, guelta txikitza gumiak, eta kizu horri izatea, eta orduan, bueno, hola. Zure umiak ez aldazkate ja 18 urte. Pues umiak, oza. Ja. Bueno, vale, igual laurten pixka gintu ingoan, baina batxe da indari. Bakizu, oza, nik launduko izut korrekako prestatzen. Oh, benetan! Bai. Zelkarrekin hori ingo den? Bai, launduko izut. Ai, enau pozan antzune benetan, oza. Loitzune. Bai, loitzune. Zer poza. Venga, ba, guaz, eh? Itxe, giro erra dota, venga. Ba, etx. Zer. Noa zuaz? Eh? Ramoni. Bueno, ba, esan gira, xiko, ez dakit portamundu. Beroketak lehenengo. Ah. Bai. Beroket... Bega. Tra. Biceps. Bat. Oi. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ah, men, iskioti bialak. Iskioti bialak. Za. Za. Inhalazioak. Exhalazioa, venga, Ramon, inhalazioa, exhalazioa, inhalazioa, exhalazioa, va. Bueno, vamos a pillar, pillar. ¿Veis eso? Venga, no me pillar, Barry, soy correcta idea. ¡Ahora! ¡Ya! ¡Venga, Ramon! Baino, lehenbiziko korriklika, bihar izango duzu bigarren atala, Nafarroa hegoaldean izango gara bihar, eta berriako lankideak lasterketan izango dira paperezko egunkaria banatzen, zehazki, Tuteran, Herriberrin eta Tafallan. Gogoratu, papereko egunkariaz gain, interneten ere zuzeneko jarraipena egingo diogula euskararen aldeko lasterketari. Lehenbiziko eguna egin du korrikak, hemen dituzu eguneko irudirik onenak, Ane Labakan Maiozen bertso ez lagunduta. Bihar arte! Lurra goldatzen bada elkartasun txarez, mingain kontzientez eta kultur ondarez. Aziak mimoz erein eskuburu jabez, bizinaia ongarri izkuntza lanabez. Sei arkuko babes, sendo bost zutabez, argai baian trabez, arriz eta arez, lur berri eta arantzko zubidagarez, lur berri eta arantzko zubidagarez.
garez. Naiz aurka izan hainbat, lege omniboro, eta politikari euskera fobo. Amaika egunetan poza da metodo, norbere arrazoi ezen bat epilogo. Min irrika gogo, elkartzeko foro, errepide soro pentsa une oro. Korrika da biltzala amaika zoro. Korrika da biltzala amaika zoro. Bihar goizez kaskante eta tuterara, unkituta iritsi daitezke ara. Pausoz pauso aldatuz mapen ingera da, herri bat mugitzeko behar beste gara. Prest bagaude jada, egadaz egada, amestu erara dena bete bada. Berriz itzul gaitezke hasierara, berriz itzul gaitezke hasierara.